San Lorenzo, bizi pozadek, San Lorenzo, maite hau! Non. Kaixo. Ja. Galdera, adunka lo gain beste balio da. Bai, hor txakatzen dago prezioa. Vale. Hombre, kaixo! Vamos, ondo? Aizu, enta baltza urtsu berriz iki behar duela. Zer esatezu? Bai, nahi hori esan diate. Nahi esan dut zarrasta feria arropa den da jarri behar duela. Jo, ez dakit ba. Bai! Joder, oantxo komentaude putetxa iriki behar duela. Bai ala? Batzu urte goi ordon. Ene, baino, hoi hola bada, ze jendia azalduko zaigu zaldira eta argik eta musika eta baino baino. Bale. Aio. Bueno, ordu nola guztia, 198,56 euro. Hainbeste zauget, jarri nazu atunkalua bakarrik. Hori tipula pixkatik inoi jarritzen da. Bueno, ordu atuna bakarrik jarriko izut? Bai, eraxe. Agur. Jo. Hone ez uste, hone ez alikasoekin bat. Eunon! Tiratzen. Boli esueltokin. Itzein Marcos. Lourdes. Mikel. Tiratzen, ez tiratzen. Ez doatzen honek. Ez zara moldatzen. Tengo puta mierda. Lasai honeka arratzalde. Kaixo Lourdes. Plazako eskari ator. Neka, hori gaur egun jaztarela egiten, Udaletxean egiten dira eskari hori guztiak, eta hemen hartu behar duzu hitzordu bat. Orduan, araudiak dio, 10 egun lehenagotik egin behar dela hitzordu bat. Baina, bueno, saiatuko naiz begiratzen, ea badago dutxunetzerena, bale? Honeka, lagan zena? Ahiztara. Aiestara, Goikoetxea. Goikoetxea, Azurmendi. Azurmendi, Aierbe.
Taller B. Eman zenbakia? 4-2. Nure zer egin behar dut, agan itxaron mesedez. 2-0. 2-0. G. Vale. Begira, 10 minutu barru duzu txure txiki bat. Vale, hartu, Bai? hartu ja. Listo. A ber, ona hartzen dizuten edo ez? Ya está. Itxaron, Vale, ona hartua izan da. Vale. Ongi. Vale. Hora 10 minutu gongo naiz. 10 minutu arsegi, bai. Badakizu dokumentazio guztia eraman barra daukazuna, nozizko dira, Bai? Bai. Eskerrik asko. Agur honeka... Bueno, zer egin behar du? A ber, egiteko daukazu. Lehenik eta guraso elkartekoekin hitz egin, bura hundi behar dituztelako. Vale, gero. Eskola kirola. Eskola kiroleko zea, atea ireki, eta esan argia izan dutela 8:00. Vale, eta gero, vale, etorri behar dira gazteak, nahi dutela inprimitzea, ez bat papel, eta, vale, hori ere bai, gero. Proiektorea ez dute itzuli, orduan dei bat egizu mesedez proiektorea izutzeko. Vale, gero, alkateari deitu baita ere, ea baimen guztiak eskatuta dauden datorren asteko aurko lasetarako, bale? Vale, eta, bueno, beste gauza batzuk baina gero iso esango dizkizut, bale? Vale. Hombre, Mikel! Kaixo nega, zemuz? Hementxe, plazak oskari egiten. Jarki. Zuzte beti bezala ez egiten, no? Ezer ez, neka, nungare, zaldi bino! A ver, Mikel, betiko gitzeituzu, venga. Honeka, momentu bat, momentu bat, oain dator da. Zer da zuan, Mikel? Vale, honeka. A ver. esan ba. Bueno, Mikel. Claro, neka. Komentar nizuna. Torriz ez pixka honea. Ikusta da zuen mehartzen duna. Bai. Bia. Nio horreko nizantziazu. Behize komentako izut, Patxi errementari liburu haukezu, 2013ko maiatzetik... Entra honu, nik entra honu. Ez, hemen jartzen du falta dela. Horko baldako liburu bakarra faltana gumentxe bertikin honeka. Baina esaiazunik zein marreten. Berri, osio... Itxoin, igual nire lehen guzuen nahi zauke. Ze emanizkon aurrekon liburu batzuk, eta igual hor dau, Mikel. Utzia zu behiatzen da esango dizut, bale? Esango dizut. Honeka, urrungo hasten hemen nahi zaitut, Bai, naiz. Venga. Eio, Mikel, eio. Bai. Gurda eso gutxune gana hori da. Ai, moño, hain barkoet. Ya está! Plazako euskari egiten ator. Zer, erratu? Plazako euskari. Venga, hemen lehenengo egunerak eman behar dira. No zure. Bueno, zer? Zer ez du? Plazako euskari. Plazako euskaria. Bai.
Hau zein dezu bat, orain dela 5 minutu edo, kulturetxetik izan zela, pasau zela. Kulturetxeak naiz eta nire behar didate. Hoi honeka, Zaldia, ORGen eta gure aplikazioan jartzen duen bezala 10 egun leheno, 10 euskari egin, sartu eskarie, behar dan lekun, uste dura martxan jarri eta gero, rengo pausok emateko. Ez zindeuna da, torri, lasai, beste pazkutan lanak. Plazako eskari hor duen. Zehaztuta daukezue, ze zati ibiliko zuen, ze espaloi eta ibiliko zuen. Jarri beharreko gauza guztik non jongoien. Hoi dena bialdu non? No bialdu zen? Gemaia. Gemaia, bale. Horrengo igual orduan pitalo du. Bale. Orduan, horrez gain ekarri beharreko, udaletxe berte ekarri beharreko dokumentu egarri jozu? Bai. Bueno, lehenen igual nan zemaki, nan dokumentu eskago izan deneka. Hori. Bale, txartela, honek estaran, ardu lagunez izango zera eskariarena. Urrengo txartela, osasun txartela izango litzek. Ados, oso ondo. Gidaimenik bai honeka? Bai. Bueno, ez dakit gidaimena igual agian ez da beharko, izango litzeke basegun udaletxen ibilgailuk eta hola ibili behar beharko dugu bestela ez, beharko dituzuen... Hoi jarri nun, baina bai, zoruna beharko dula. Bai. Hoi dena idatzi nun. Bai. Bueno, alare, Gaspare, nire lana da hemen, galdetzea dokumentazioa Gaspare, gauza gondetxeko, hemen gauditze belan daiteke. Urrengoak, kutsako txartela. Kutsako txartela. Hogezu? Bai? Bale, kutsako txartela... Zutako? Kutsako txartela eskatzen dugu, dozin... zerbait hausi ezkio, olako zerbait gertago ezkio, bueno, txartel bat eukitzen dugu gordeta, gizu neka, gastu hoi kubritzeko ere, bat emate pau beharko ditu. Bueno, eta baina azken dokumentazioa, neka, herritar honen txartela esko bizut. Bueno, egualdi politia gituzeko gaur neka, Bai? Zizkiatea zeigu. A ber, plazako ekintzako ere horren besteko egualdieto gaitu zen honeka. Hemen. Herritarren txartela. Bueno, aspaldi etzea etorri eta biztaz bat joko hileu zen muztu, honez? Honeka, ondo iritzu bat ditu. Esan gozu. Komeni. Bai. Perfecto. Bai, honeka. Txartela hoen dik baukezu. Egoera salgo dugu izain honen, baina horregatik behiratzea pantalla honta hemen azaltzen dago estadistikoki nola zure txartela. Behiatzea dugunea ikusten da. Txartelana 15.8ko 8 azkeneko hilabeteotan galdu ikuzula. Zer. Bueno, kartelak eta pankartak eta jartzeko askotan errepikago izan dugun tramitoi pasabar daula gaurretik honeka. Bai, beti igualakin zarete, beti igualakin. Torriko gea, bestea, ingo deu. Torri, ez da ez errekostatzen, baina iran bezala xe. Jaka, eman, dokumentuk, esan hemen garriko deu, honekin, saldi hau. Tire, herritarra errespitez bat eta hola. Eta, puntu bizango dituzu. Eta hola. Prozedura hoke, errexago emango ditu aurrean. Nik zuen honeako, o zure honeako, kasu honetan, galdera batzuk emango dizkizut. Hau, hausnarketa luzea ondoren, herri berritzailego bat, deno artean ere ikitzeko. Galdera batzuk jarriteu, da duixen. Puntu galtzik nuantzako eta hola, bigarren aukera bat emateko puntu egirazten. Orduan, utziko izkizut, 2 minutu, hortxe lasai. Oain bete harrak edo. Bai, komeni. Hartu papela, horrea, eskinea, nahi duzun lekua, nahi duzun espazioetan eserik ezu. Hartu, boligrafoa, bete, lasai, bete, aldera, eta kultan ekarri. Nire bitartzen hemen egitez. Bai, kendu favorez, bendik.
Kartela. Egin galdera gondo betik izunez, komunikatzizu, 27 puntutatik 10 egozera. Orduan, mentza eta ez ez 15, no? Moa irazten, baina, bueno, Eskerrik asko. 7tik 10-ea, hilobea. Duruzonik, herritan txukunez gala bintzen. Txukuna. Vale. Oain, ja, zure herritar honaren txartelan txukuna daukita, pasakoa segitzea eskarikin, ez? Plazako eskarikin. Zibina dokumentazio guzti eskainita, baina memamaizu di paper batzuk, gero zuia lasai betetzeko eta bueltan ekartzeko. Bai, astebeteko epen, astebeteko epen, mesez, kare bueltan agarragare. Prozedura hau 10 eguneko nabezela eixo, azaldi hori gen, aplikazioan bertan. Dau, puntuka, esplikauta, prozedura. Aldan errexina, izateko, herritan guztintzako. Vale, papera, eman bezkizut. Hau dira plazako, hoxe. Bale, paperak. Hobe, plazako beti epixa handiko, hoxe, plazak erretar guzti juntatzen gehalako, hoxe, eta plaza, fronte, eta hoxe. Bai? Hau dena. Hau dena, bai. Hortu boligrafoa, banaka, erraga betetzen bun, hoxe, haste beteko epea, demoa sobran, hoxe, goiz bat hartu, pare bat. Ja, bueltan ekarri, aste beteko epen honega, bai, akordatu, osez. Bale. Hauxe da horren ba. Bai, listo. Opa, zurito bat. Txaldeon, guantxe. Zurito, esan dizute. Hau da, zurito. Bale, ba, eskerrik asko. Eta kanbiok. Ez, 5 euro dira, zurito. Hemen, garestia, basunta. Bastutzako garestia, lanetzako garestia, Bateo, piztan indigna eta nagoa. Unez kompra egitea gaur goizen eranzlea. Dena zer garesti. Atunkalua bakarrik egosi eta 50 euro. Enteratze Hausari bilenguazten, kopa herri erantzela. Boa, ikarri izan zan. Ta gaina esan nik baselina sartu omentzen gola. Lokura. Eta gero gona eskulturetzea, plazako eskari eman da. Akarratuko, oitaz ez eta gero, gola, sartu mentzu, alako dute. Bai? Ja. Kulturetzetik udaletxea bialdi batek, olakotako zaharra. Hori gaina, hausazali, zitxo mendo, berreita mazazki urte eta jo. Pitzitxo mendo gaina. Bueno, kasi mar aldea zue. Vamos, nibela pasait. Hau, plazako bestea, ingenun, bale, hoi marrakeu, bale,
Alde indit. Bueno, behintzet euskera zindiate. Kauen dios, gazteri zikin hau. Zer usten da hemen demokraziatea antolatzen? Kauen dios. Alde bendi, pobrea! Alojoak aurrera! Okupak kanpora! Antola inbarak ego. Bihar amaoitan asamblada, denak, denak. Venga. Ta, sardo azkanetako baso prestan nare orduan. Ondo pasa zer bestetan. Día de rodaje. Día de grabación. Garraek. San Lorenzo, bizi pasadet. San Lorenzo. Abai! Baina... Abai! Joder, guantxe komenta urue, putetxe iriki arramendue. Bueno, ordu nola guztia, onda Venga, zupatzea baita. Honek, kasu. Non. Hola, iposina! Serio, mantenduta hola, zen. Baina, gehitu jo baina zu gizorra, gaztea, ni hola! Ez gehitu pasatu dutik. Baina hini! Vale. Hola hin! Vale. Eutzi baloten. Eta nik ez dukatzen. Non. Non! Non. Eski barkau. Ez egiten hartu. Vale, Vale.
Kaixo, nega! Zemuz? Ondo? Zu? Ni aki, oantxe, udaletxetik bueltan. Ez, eski ez da hola. Ez da hola. Kaixo, Zemuz? mentxe, zatzako eskari iten. Ah, aki? Zatzute, mentxe, beti dela ez egiten, no? Ez, neka. Nunga, Sal divino! Zer da zuan, Mikel? Vale, neka. A ver. Esama. Bueno, horre arte ondo. Urrungo azten, hemen nahi Ai, zen no, Mikel. Jo. Aio, neka. Urrengo dokumentazioa, eta honeka. Avanza. Bueno, vale. 8 utzuko da. Lehenengo juten grabar da. Eta graba gutxi guai. Pipa emarrako, venga. Eta ber nahi. Papel aquí, ya te